Itxasuai errespetua, askotan entzun izan den gauza bada, errespetua, bildurra ez errespetua bai, eta beste, hemen daudenak segurazki teoria hori ja badakile itxasuai errespetua zor zaiola, eta hortan igual denbora gehiago galdu gabe, galdetuko dizugu, zuek benetako bildurra, itxasuak eragindako bildurra, noiz eta nun pasa zenuen, momentu bat ekarri bakoitzak. Ni dakatola rekordua hola behin, Kriston itxaso esan, septiembre, agosto bukaera, hor paseola, nera horren gultia, bigarren ez dakiz gultia. Eta, ketari egin dut. Hori jotik etzen ateratzeikan, jarri zitzation atea bergenula itxasoa, atea. Bueno, beha konfiantzan baten maizu, ez dago seiken ez. Getariko molean, etza izte atera dango arrantzan ezarra. Zuek iraututa saueten noazua azteta, eske zian, eske... Hau idaka rekuerdua, Jose Luis Patroi, ekipua, bueno, ez detezako zingina jende asko, hau ez dakitan zen, nik ere unarunan ezan. Eta kanpo atea ginen, eta San Antonen babesen hor nun bai. Atea ginen, itxas fonditia, baina behin San Anton basa genuen, Jesus Maria. Bea ikeatu zan, bea ikeatu zanen, buelta eman inber, buelta emateko Kristono batu, baina Kristono batu, peinerua intxarra zela. Da, hostia. Lase mundila, lase. Nik esaten denen, jata, abante, tope, buelta emateko, estribore. Da, hostia. Abante, tope, trabeska gaudela etorri bonolatu bat, jotak, bea ikeatu zan. Bea hola, atzen eduta txopan, hola. Arraun hau txita, han ikuste ginen. Jose Luis, bere labita markilori. Zentzun numente gure garen. Egun hori, baina izan duzan bea, beak ikusi zin, ostia, zein ditatik. Osea, ez ginen bolkatuta, esuan ezen pasat, hori dezekat. Gainontzen, txaso txarrakin da joan, baina trenuran ikusten barri, zioa, seguru da. Agia transmititu eta bildur hori, ez? Zuentzako liderran ze importantzia. Claro, beare ikeatu zanen, da ikusi zunen ja esto se me da las manos, hemen ja hau hasiak. Eta izan zan egun hori hori dakat. Askotan kondizio beak, segun eta, esaten bezala, badidez patroia ze konfiantza baten, eta ze egoeran zauden momentu hortan, ez da? Itxaso bea ez da berdina entrenamentu baten, edo estropa egun baten. Entrenamentu baten askotan zu bakarrik antzaude, eta askotan, igual batetan, inkluso txalupa bakarrik, ez zodiakik ezerre. Eta errespetua, bildurra, nik entrenamentutan benetan esakoet. Itxasua daun bakitzen, nik 99 gordien beti bildurra pasatzen, beti. Eta estropan izan ditute okerroko itxasoke, eta han ez dut bildurri zenditzen. Ez bakarrik konpetitzen ezalako baizina, ez dezulare, estropa gironan, ez da, o iritzi zaizulako ikuste izuela, o ez da, ipan horrezan, horren beste jende do, horren beste ontzio, baina zu bakarrik zaudenen, ze mataltan itxaso atera eta nik hauen zo, hemen zetorrek, eo galena dala, ez dala, esan dut, behaxo jadala, ez dala, eta ni bakarrik anemen, gu bakarrik anemen, eta horrek ematezu... Eta estropa, normalain horrakunetan ez da joatzen. Hoi da, bai. Askotan, guai izan duzan, relazionatzen dugu itxaso txarra edo bildur hori tamainoakin, ez da? Baina tamaino ez da horrek ez duen beste zirkustantzio batzuk izatea gehiago. Handi bintzat beti entrenamentutan, ojo, estropetan, normalen alako apuroik ez da sentitu. Eta oroitzapen nola zehatzakin da jarraituz? Bai, nik hola beldurrik handina eta hola oso barnera eta errespetua esan ez dut, errespetua zor dugu, baina aurretik beldurra pasa egolako. Bestela ez dago, ez diozu errespetua hartzen bestela, ez da... Ni batzen naiz, juveniletan arraunen egin jala, neguan zan, eta ilunpetan, eta, zia eta ebila eta oso giro txarrazion, itxaso ondoia ere bai, gu ez dekan konstiente hortaz, eta, orduan gure garaian San Juanen genduen entrenatzaileak eta korrik abializion, baina gu beti horretak guteko gogo izaten genduen, eta peneria bat hartu eta horretak junginen. Eta inorrek ez harrapatzeko ez ikusteko eta portun barrena jun da, inberreztean gauzeitako bat. Eta herrian sartu ginen errenteri aldea. Azpiko itxaso ondila honen ere, han herri joan ere errenteri aldea ere urratu ondila itea.
Eta, bueno, gu ez ginen, konstientean olatu egiten zenik, eta hasi ginen barrua, gora, eta lako batean arraunean egin ala, ez genuen aurre egiten, ja ondartzan pasatzen bezala xe olatu etorre, baina beno, bera presaka horregia, hankit guztien gindun, eta ez genuen entenitzen zer pasatzen zen, ezta? Ikusi genuen arte ez zetorren. Eta zetorren hori, 2 metroko olatu handi bat, baina herrioa behar oso estua da, eta alde bitan pareta gaude. Eta ja, paretatik alde batik beste olatu hausten izan, gu gion ere 16-17 urte, han etzeoan gainei referente bat, han 7 gazte ginen, hantxe, biurrik erin, gaina entrenatzailea ikasi egin gabe ertendako gureta, blokeuta gatu ginen, eta olatu jota, ureta bota gindun, tira bira egin duen, treneria txikitu izan paetan kontra, eta sortez du kolpe txar batzuk, eta kristan eskandola montatu gendun. Eta nik oain daukat barnerauta, hemen igurte dira hemen hori jo natza aurren nabilela egunero, eta oain aurtengo itxaso txarrak egin da, egondako austura egin da bat, azpiko itxasotearek jo sartzea herri joan bertan. Eta ura bera danen eta olatu zu hori iteanen pizkan erik izan errespetua bat egin. Eta errespetua diot, azkenen bere garaien antzeko gora batean beldur handia pasetan dago. Bai, hori danok urtetik hasti dugula itxasua errespetu edukitzen, ez? Baina Igorrek esan duen bezala askotan zerbait bildura pasa behar esan dezu errespetu edukitzeko. Anekdota bezala hori joan arraunen ginala, itxaso txarrakin da ateratzen ginanen itxasoa, behin oso itxaso txarrakin entrenatzen, eta etxeta aiarra arraunaria, da igarire guztu-guztuzekin etxetak, da entrenamentu bukaeran, esatez egan beti arregolako girokin eta ez ginen, Mikel, behi amak ikusiko baliak, gehiago heliak utziko eta zera.